itzultzeko. Zalantzaren lurraldean oinak elkarrotuta dantzatzera, kondenatu zituztenei. Aperezko harrezien eta etengabeko muda baten aipen bizirene, herri hau denona da, zuek gugara. La pared esta. Las que zute zei ikusten. Tócanos algo para animar. ¿Cuál? Vale. Vale, baina, listo? Listo edo probei modugu? Vale, así que la probei modugu. Vale. Neizarte. Dale. Abertzalea, ni jaio nintzen, bela txau, bela txau, bela txau, txau, txau. Abertzalea, ni jaio nintzen, abertzalea hilko naiz. Egun batean, goizetikan, bela txau, bela txau, bela txau, txau, txau. Egun batean, goizetikan, etxaien aurka joan nintzen. Hartu zen neure fusi
ospela bitartean xamanak dio denak gezurra dela titiburuak pixelatuta pistolak prime-timean hauxe da jasoko duzun mundua isiltasunaren bagoian idazten tren batean nago kantu bat egin dizut gauzak aldatzen diren unerako agian bada zerbait mendigailurrez pixka bat harago nirekin etor zaitez esazu baietz ezin dut gehiago antzeko gauzen atzetik deno gauan sute historiko bat larrialdi itera etxera eramango gaituen norbait galdera askorik egin gabean dela hartzazu nire poesia bigarren eskukamez aitortu buruarekin txortan aitortu zakilarekin pentsatzen irudikatu duzula jendea zure Espainiak irakurtzen nenbinen hartzazu nire poesia lerrokerretan nire gabeziak 2000 izen da zure begiak intzaren ez izen dena hormatzen dena argitzen izotz beltz moduko batez bakardadeari ez din egiten Kaixo,
Jarraituko dugu, beraz, eseri mesedez denok zuen lekuan. Eta aurrera egingo dugu. Lehen aipatu dugun moduan, kongresu honetan, ordezkariak, eragile sozial eta alderdi politikoaz gain, sindikatu ugari ere etorri dira. Ez dugu tarterik deno hitza emateko, baina harreman edo ekimen ezberdinak partekatzen ditugulako, gaur gure artean dauden sindikatu batzuei hitz eman nahi diegu. LAB sindikatua da horietako bat. Harreman eta ibilbide luzea da ELA eta LABen artean duguna. Herri honetako bi sindikatu abertzale nagusien ibilbide horretan, zailtasunak zailtasun, gai izan gara azkenengo hilabetetan irismen handiko ekimen bat martxan jartzeko. Gutxiengo soldataren herri ekimen legegileak aukera bat iriki dio Euskal Herriko langile klaseari Espainiatik inposatzen zaigun miseriazko gutxieneko soldata gainditzeko eta hemen Euskal Herrian erabakitzeko zein izan behar den gure gutxieneko soldata. LABen izenean, Igor Arroiok hartuko du hitza, nahi duzunean Igor, eta eskerrik asko gaur gurekin egoteagatik. Egunon guztioi, egunon ELA sindikatuko ordezkario, kongresukideok, zuzendaritzako kideok. Lehenik eta behin eskerrak eman nahi dizkizuet gaurkoan hitza emateagatik zuren ekitaldi eta egitarau oparo honetan. Egiari zor, ELAren batzorde eragileak zuen aurrean hitz egiteko proposamena egin zigunean zalantza egin genuen eta zalantza zen harremanak ze puntutan dauden ikusita, ea iraganetik datorren ohitura hau, ohitura honi eusteak zentzurik ote zuen ala ez hori zen gure zalantza. Izan ere, ohitura hau 80. hamarkadaren erdialdean sortu genuen bi sindikatuok, LABek ELAren kongresuetan, ELAk LABen kongresuetan hitz egiteko ohitura hau, eta garai horretan, 80. hamarkadan bide lagun izan nahi genuen Euskal Herriaren burujabetza eta eraldaketa sozialaren aldeko, bide lagun. Baina ez soilik nahi, baita ere aukera ikusten genuen elkarlan estrategiko bat garatzeko. Bistan denez, momentu honetan egoera desberdina da. Eta iraganak iragan onartu eta naturalizatu behar dugun errealitate bat da honako hau. Hainbatetan saiatu arren, eta uste dut gogotik saiatu egin garela, ez gara ados jarri euskal langilei eskaini beharreko bidean. Bide desberdinak proposatzen ditugu, zuek eta guk, eta beraz gaur-gaurkoz ikuspegi estrategiko horretatik ez gara bide lagun. Baina horrek ez gaitu arerio bilakatzen ez da gutxiago ere. Guk argi dugu zein den gure arerioa. Gure arerioa kapitala da, patriarkatua, kolonialismoa, nazio ukazioa. Gure arerioa imperialismoa da, Palestinan genozidioa burutzen ari den sionismoa, fasismoa, Argentinan, Portugalen, Espainian, Frantzian, baita gure etxean ere areagotzen ari den oleatu arreakzionarioa. Gure arerioa patronal esplotatzailea da, gaixotu eta hil egiten gaituen patronala. Eta arerio horiek oso boteretsuak, arerio boteretsuak ditugu zuek eta guk. Eta gaur-gaurkoz bidelagun ez bagara ere, iruditzen zaigu arerio horiei aurre egiteko indarrak batu beharko ditugula behin baino gehiagotan. Horixe da gaur zuekin partekatu nahi dugun mezua. Guk badugu gure bidea, zuek baduzue zuena, eta iruditzen zaigu nork bere bideari uko egin gabe, gai izan beharko ginatekela, aukerak eta beharra dauen tokietan, momentuetan, aukera hori aprobetxatzeko.
Badira partekatzen ditugun gauza asko, zuek eta guk, gehiengo sozialaren zerbitzura egongo den Euskal Errepublika bat aldarrikatzen dugu, Euskal Herria, klase borrokarako esparru autonomo gisa defendatzen dugu, patronalaren neurriko elkarrizketa soziala errefuxiatu egiten dugu, kontrabotere aldarrikatzen dugu, autonomia sindikala ere aldarrikatzen dugu. Badira, partekatzen ditugun gauzak. Baina berriro diot, Euskal langilei zer nolako bidea eskaini behar diegun momentu historiko honetan hor baditugu desberdintasunak eta hori aintzat hartu beharrekoa da. Batetik guk klase sujetoa berrosatzeari garrantzi handia ematen diogu. Sindikatu bakoitzaren interes legitimoetatik harago, klase gisa egin nahi dugu borroka, klase gisa kontraboterea praktikan jarri. Eta iruditzen zaigu horretarako kultura eta estrategia sindikal partekatu bat sortu behar dela. Eta ez da erreza, ez dugu asmatu behintzat zuek eta gure artean kultura partekatu hori sortzeko. Bestetik, iruditzen zaigu autonomia sindikala aintzat hartuta, Euskal Herriaren eraldaketaren aldeko eragile sindikal, sozial eta politikoen arteko koordinazioa beharrezkoa dela. Autonomia bai, eta koordinazioa ere bai. Behar dugu autonomia, langileon interesekoak diren gaiak agenda politikoaren erdigunean kokatzeko. Eta behar dugu koordinazioa agenda politikoan kokatu ez, soilik ez, baizik eta baita ere aldaketak gauzatzeko. Hori gertatzen da patronalarekin eta alderdi politiko sistemikoekin. Ezberdintasunak ezberdintasun, beraiek koordinatu egiten dira eta oinarrizko printzipio batzuetan bat datoz. Eta eurei aurre egiteko behar dugu ere hori. Eremu guztiak lehiatu behar dizkiegu patronalari, kapitalari, lantokiak, kaleak eta baita instituzioak ere. Eta azkenik, desberdintasunak ditugu baita ere nazioarteko aliantzei dagokionean. Gu munduko federazio sindikalean gaude, urte honetan 80 urte betetzen dituen munduko federazio sindikala, iruditzen zaigulako hori dela klase sindikalismoaren eta antiimperialismoaren erreferentzia. Baina era berean beharrezkoa ikusten dugu estaturi gabeko nazioen arteko elkarlan bat egotea baita maila sindikalean ere. Quebec, Eskozia, Katalunia, Galiza, Korsika edo Euskal Herriko sindikatuen artean. Horretan ari gara lanean sindikatu subiranisten nazioarteko foroan. Baina, hau ez da gure kongresua, hau zuen kongresua da. Beraz, amaituko dut esanez lehen hasieran aipatutakoa. Eta da, gaur-gaurkoz, bidelagun ez bagara ere, ez gara elkarren arerio, ez da gara elkarren etxai. Bakoitzaren posizioa ulertu eta errespetatzea dagokigu. Eta ahal dugunean elkarlanerako aukerak baliatu. Hori izango da behintzat laben egiteko modua. Eta hori egiten ari gara lehen esan den bezala gutxieneko soldatari dagokionean. Greba orokor bat egin genuen, 2020an elkarrekin, greba orokor arrakastatsu eta berritzaile bat, lanbide arteko akordio bat aldarrikatu genuen, gu gure aldetik bide horretan urratsak ematen saiatu izan gara, zuek herri ekimen legegilea jarritzen duten mahai gainean, eta proposamen diferenteak egon arren, gai izan gara elkarrekin hitz egin eta adostasun batera iristeko. Eta zorionez, elkarrekin egingo dugu urrats hau eta elkarrekin urrunago iritsiko gara. Guretzat, gutxieneko soldatak balio bikoitza dauka. Gutxieneko soldataren erronkak, klase sindikalismoaren oinarrizko printzipioarekin egiten du bat, elkartasunarekin. Baina gainera ikuspegi subiranistatik ere badauka bere balioa. Eta orain, autogobernuaren inguruan mintzatzen ari den garai honetan, iruditzen zaigu gure ardura dela langileon beharrak erdigunean kokatzea, agenda politikoaren erdigunean kokatzea. Besteak beste, gutxieneko soldata propio bat egotea hemen Hego Euskal Herrian. Ziur naiz, zuek eta guk gure honen emango dugula helburu hau gauzatzeko. Eta bide osoan ez bada ere, behintzat urrats honetan elkarrekin arituko gara. Eta hori ez da gutxi. Gora langileon borroka eta gora Euskal Herria askatuta! Mila esker, Igor. Gurekin ere, Kataluniako lagunen artean intersindikaleko kideak dauzkagu. Azken urteetan, ekimen ezberdinak partekatu ditugu intersindikala eta zigarekin batera lan eta pentsio erreformak salatzeko. Bat egin dugu oldarraldi erreakzionario eta zentralistari aurre egiteko,
autodeterminazioaren alde egiteko edo gure nazioen hizkuntzei dagozkion eskubideak aldarrikatzeko ekimen ezberdinak antolatuz. Gurekin da gaur intersindikaleko idazkari nagusi Sergi Perelló. Zurea da hitza. Egun on guztioi, eskerrik asko hemen aukera izateagatik. Muchísimas gracias, compañeros y compañeras, por dejarnos compartir con todos vosotros y vosotras en este congreso. Para nosotros es un honor y un placer estar aquí. Enhorabuena también a la organización y al equipo que lidera Michel Lacunza. De manera breve, hoy me gustaría poner sobre la mesa 4 elementos, 4 retos que tenemos la clase trabajadora y que nos sirven para reivindicar el papel del sindicalismo nacional y de clase como bastión de lo colectivo ante el avance del individualismo y la reacción. Un papel que los sindicatos de clase de las naciones sin Estado, como nosotros, debemos liderar, porque nadie lo hará por nosotros y nosotras, porque sufrimos una serie de opresiones que se multiplican al no poder decidir un montón de cuestiones que afectan a nuestras vidas, desde los salarios y la jornada laboral, pasando por las políticas públicas en vivienda y transporte hasta el futuro de nuestras lenguas. Primer reto, el mundo está cambiando, pero lo está haciendo en beneficio de unos pocos. El auge de la extrema derecha va acompañado de la acumulación de grandes cantidades de riqueza en cada vez menos manos. Un hecho que no es casual y pretende convertir los derechos sociales en privilegios y así poder desmontar el frágil sistema de protección social que hemos conseguido luchando. No es cierto que no haya dinero para las pensiones como nos vende el PSOE y el PP. Hay y de sobras, pero con la excusa de la demografía pretenden que trabajemos más años por menos. Lo que hay de verdad son cuentas de resultados abultadísimas de las empresas del IBEX y salarios indignos para muchísima gente. El sindicalismo tenemos la responsabilidad de desmontar el relato neoliberal y los discursos de odio que están intoxicando a la clase trabajadora y que solo persigue hacernos más pobres y menos libres. La lucha del sindicalismo transformador está aquí para pararles los pies y conquistar derechos para todas y todas. Segundo reto. La precariedad no es solo una amenaza, es ya una realidad global. Los precios en Cataluña, por ejemplo, han aumentado un 58% desde 2004, mientras los salarios han quedado prácticamente congeladas. La vivienda ha caído en manos del rendismo más descarado y el transporte público es un calvario, siendo uno de los principales motivos de estrés y angustia para miles y miles de trabajadores y trabajadoras cada día. Tenemos un sistema económico que nos estrangula, unos salarios que son una burla, unos alquileres inasumibles, unos trenes de mierda y mientras nuestra lengua no para de retroceder. El sindicalismo debemos luchar en cada centro de trabajo y en las calles construyendo alianzas amplias. Cada conflicto, cada huelga, cada convenio debe ser una línea roja ante la codicia de esta minoría, porque nosotros somos la mayoría. Tercer reto, las guerras, las migraciones y la crisis climática. ¿El sindicalismo es internacionalista o no es?
el genocidio que estamos viendo en directo en Palestina, las pateras llenas de gente que se hunden intentando llegar a Europa, los mineros esclavizados en el Congo o la misma actuación criminal de PP y Vox ante el desastre de la Dana en Valencia son un ejemplo claro del desastre que es el capitalismo global para nuestras vidas. Porque todo esto nos está pasando a todos y a todas nosotros. El sindicalismo de clase debe ser el dique de contención contra la barbarie, organizados en los centros de trabajo para transformar la realidad. Por eso, la clase trabajadora de los pueblos en lucha debemos caminar juntos y juntas, porque si vamos solos ya sabemos lo que nos va a pasar. Y cuarto reto, y por eso mismo hablo de nuestros pueblos, porque debemos decidir nuestro rumbo. No podemos dejar en sus manos nuestro futuro, porque ya hemos visto de lo que son capaces. Justo la semana pasada, PP y Vox acordaban eliminar el catalán de las escuelas en las Islas Baleares y suprimir la ley de memoria histórica. Y eso es lo que nos quieren hacer a todos y a todas. La historia está plagada de los desmanes de imperios y conquistadores, pero está llenísima de la dignidad de nuestros pueblos. Dignidad que es una victoria cargada de futuro, que tiene como común denominador la lucha por la soberanía para decidir cómo vivimos, para decidir vivir mejor. La soberanía de nuestros pueblos es la clave para construir sociedades realmente justas, con derechos para todos y todas, con nuestras lenguas vivas y útiles y elemento de cohesión social. Por eso debemos ser incómodos, debemos confrontar con todo lo que está sucediendo, porque ante esta época que se vuelve aún más oscura, debemos asegurarnos que cuando nuestros nietos y nuestras nietas miren atrás, sepan que nosotros estuvimos luchando sin descanso para ganar la libertad y la justicia social que nos merecemos. Un gran abrazo, gora borroka sindikala eta gora Palestina eta gora Euskal Herria askatuta. Sergi eta hurrengo lagunak Galizatik datoz. Harreman estua eta historikoa da ELAK eta Confederación Intersindical Galega CIGak duguna. CIGa ere Galizako sindikatu nagusiena da. Urteetan egindako lanaren ondorioz aurrera egin du CIGaren proiektuak. Orain dela astebete ospatu duten kongresuan berretsi eta indarberritu dute konfrontazio eredu sindikalaren aldeko autua. Mobilizazioa, greba eta antolakuntza dira ere CIGak defendatzen dituen tresnak. Paolo Carril da CIGako idazkari nagusia. Paolo, etxean zaudete, nahi duzunean aurrera. Egunon, besarkada bero, bat eman nahi diegu, elako, zuzendatxari eta elako kongresista guztiei. Un saludo fraternal de la CIGa a nuestro sindicato hermano, con quien compartimos mucho, con quien compartimos todo, porque vosotros, como nosotros y nosotras, construimos un sindicalismo que, en palabras de nuestro Castelao, hacemos verdadero heroísmo, porque
convertimos los deseos en realidades y las ideas en hechos. Vivimos tiempos difíciles que nos llaman a ocupar las calles, a intensificar en todos los centros de trabajo la lucha y la movilización contra el neoliberalismo y en defensa de la paz. La apología de la guerra y de la OTAN son las consignas con las que los gobiernos acuden a las órdenes de los Estados Unidos, que busca reforzar sus estructuras imperialistas cuando está en cuestión su papel hegemónico en un mundo, afortunadamente, cada vez más multipolar. La Unión Europea y el Estado español llaman a priorizar el gasto militar mientras siguen aplicando duros planos de ajuste que recortan inversión pública, aprueban paquetes de reformas laborales y de seguridad social que legalizan la precariedad, fomentan los bajos salarios, la pobreza laboral y aumentan la desigualdad, con más sectores de las clases populares, especialmente las mujeres y los jóvenes, sin posibilidad de acceder a bienes y servicios básicos para vivir dignamente. Unos gobiernos más preocupados por obedecer a los Estados Unidos que de promover la integración de las personas migrantes, de aplicar contundentes políticas contra el fascismo o de avanzar en una Europa de los pueblos y de la justicia social. El capitalismo está en una fase cada vez más reaccionaria. Promueven la ultraderecha y la derecha extrema porque las élites económicas buscan reforzar los mecanismos de dominación ante el aumento de la contestación social por la dureza de sus políticas y de las injustas transformaciones de la economía por la descarbonización y la digitalización. Y en el Estado español este emerger fascista tiene las condiciones idóneas para asistir ante la debilidad de una izquierda política y de una izquierda sindical que viven instalados en la España de las autonomías, que niega la realidad plurinacional del Estado español y aumenta la centralización de relaciones laborales, que vive de idealizar el diálogo social, la idea de la conciliación de los intereses de clase, que fomenta la desmovilización cuando el capital está en una fase más violenta de explotación y sobreexplotación de la clase trabajadora y de los pueblos. El fascismo actual es resultado de la renuncia a confrontar las políticas neoliberales con programas de gobierno alternativos, a construir una alternativa emancipadora de soberanía de los pueblos que tenga como objetivo superar el capitalismo, poner fin a la explotación de clase, a la OTAN y al imperialismo. Por eso el fascismo es anticapitalismo. Por eso el antifascismo es socialismo y soberanía. El sindicalismo que representamos tiene un papel decisivo por ser un instrumento de contrapoder, apostando por ir a más en la capacidad de generar conflicto y movilización en la conquista de un futuro digno para la clase trabajadora y en favor de los derechos a decidir de los pueblos y naciones. Y es crucial en este momento histórico reafirmar este modelo sindical combativo, que combine la formulación de propuestas con la movilización para conquistar derechos y conseguir políticas alternativas ante los gobiernos y ante la patronal. Un sindicalismo preocupado por estar a la altura de la realidad, por ser útiles, por tener atrevimiento y decisión para actuar. Reforzar el sindicalismo de confrontación, porque el tiempo que tardamos en ir a la huelga es el tiempo que tardamos en ganar en derechos. Sin conflicto no hay paraíso. La huelga es siempre el camino, buscando la complicidad social, organizar y promover el conflicto, que es una oportunidad para la toma de conciencia, para ir más allá de la reivindicación concreta. La lucha sindical también es una lucha de carácter social y política. El éxito de nuestros objetivos exigen una gran acción colectiva, porque nosotros y nosotras
no nos delimitamos a gestionar la realidad. Aspiramos a su transformación revolucionaria, para lo que es imprescindible hacer más sindicato, hacer más organización, más militancia sindical activa y comprometida, reforzando, eso sí, la solidaridad y la unidad de clase y ampliando las alianzas con el conjunto de las luchas sociales de nuestros países para construir más poder popular. Ánimo y adiante. ¡Viva el 9º Congreso de ELA! Mila esker, Paolo. Eta orain, badauzkagu dagoeneoko batzorde eragilea hautatzeko bozketaren emaitzak. Beraz, guztira botoak, hori da. Hor jartzen duen moduan, guztira botoak 696 izan dira, baiezko botoak 629, ezezko botoak 47, zuriak 18 eta baliogabeak 2. Beraz, hautagai zerrendak baiezko 629 botu lortu dituenez, honek esan nahi du 90,37ko onespena izan duela. Beraz, onartua geratzen da hautagaitza. Une honetatik aurrera, batzorde eragile berria daukagu. Maikoen izenean, zorionik beroenak. Eta mesedez, igo daitezela ona, izenak esaten joango gara, Ane Zelaia, barkatu, Ane Bilbao, zerbitzu juridikoak, Luis Fernández, sindikalizazioa, militantzia eta ekintza konfederalak, Leire Gallego, genero berdintasuneko politikak, ekintza soziala eta migrazio politikak, Iban Jimenez, komunikazioa, Pello Igeregi, negoziazio kolektiboa, lan osasuna eta euskara, Alasne Mantxola, diruzaintza, Aitor Murgia, azterketa bulegoa, politika sozialak eta ingurumena, Unai Oñederra, prestakuntza, iparralde eta estrategia soberanistak, Leire Txakartegi, antolakuntza, Ane Zelaia, afiliazioa, hauteskundeak, kudeaketa sistema eta genero ekitaterako plana, Amaia Muñoa, idazkari nagusi albokoa eta nazioarteko ardura, eta Michel Lakunza, idazkari nagusia. Eta orain, idazkari nagusiari hitza emango diogu.
Aurrera, Mitxel! Bueno, eskerrik asko. Eskerrik asko. Batzorde eragile honetan jarri duzuen konfiantzarengatik. Talde bat aukeratu duzue. Zuek bezala duen onena, emango duena. Kongreso honek erabaki dituen ildoekin aurrera egiteko. Eta uzten badia zue, aurrena ongietorria eman nahi nieke, batzorde eragile honetan sartuko diren Ane, Luis eta Unai. Dudi gabe beraiek ere onena emango dute. Eta ezagutzen dituzuenok, badakizue gaina ilusioa ez zaiela faltako. Bueno, kongresu honek aukeratu dituen hildoak dira batzorde eragile hau nazio batzordearekin aurrera aterako dituenak hurrengo urtetan hori da, hain zuzen ere, erronka. Talde hau, zuzendaritzan sindikatuan pasatzen den bezala, pertsona ezberdinekin osatzen da. Aniztasun horretan. Eta aniztasun hori defendatu behar dugu ibilbide, profil eta izaera ezberdineko kideek osatzen dugu sindikatua. Eta baita ere, batzorde eragilea. Ikuspegi eta ekarpen ezberdinak behar ditugu. Guzti horiek ezinbestekoak direla egin behar dien eztabaida, plangintzak eta ekimenetan asmatzeko. Eta elkar zainduz eta pasioaz egingo dugu. Hala, helduko diogu, eskutartean utzi diguzuen erronka honi. Elkar zainduz, Amaia Ierbek bere agurreko diskursoan esan duen bezala. Elkar zainduz eginkizun militante honetan denok babesa eta laguntza behar dugulako, zuzendaritza barne. Elkar zaintza jaso eta eman behar denean, sindikatu honetako eskualde, federazio eta sekzio sindikal bakoitzean talde babesa indartzea da, egin behar duguna. Horretan datza gure indarra, indar kolektiboa da gurea. Eta esan bazala pasioaz ere ekingo diogu gure lanari. Guk egiten dugun sindikalismo mota hau ezin delako azaldu pasiorik gabe, konbikzioa, elkartasuna eta determinazioa behar dira. Horregatik emozionatzen gara garaipen bakoitzean. Zuetako askok lortu dituzuen garaipen hoiekin. Garaipen hoietako bakoitzean jabetzen gara sindikatu honen handitasunaz. Milaka langileen bizitzak hobetzen ditugu gure ekimen kolektiboarekin. Elaren sendotasunak aukera ematen die herri honetako langile guztiei zapalduta dauden langile hori egoera zaugarrienetan dauden langilei aukera bat ematen die sindikatuak. Orduan, zapalduta dagoen norok, borrokatu nahi duen norok hemen dauka toki bat. Elan ez da inor soberan. Ela delako herri honetako langileek duten tresnarik sendoena. Eta uzten badia zu ere bai, eta labur harituko naiz, lau ondoriotan laburbilduko nahike gaur hemen egindakoa. Lehendabiziko ideia, ez da egia sindikalismo osoa krisian dagoenik. Ez da egia. Denak ez dauden krisian. Krisi egoeran daude hain zuzen ere kontraboterea eta konfrontazioaren autua egin ez dutenak. Hori egin ez duten eragileak dira krisian daudenak. Paulo Koantxe komentatu du, bizi dugun oldarraldi neoliberal baten aurrean, bitartekaritza, moderazio edo kontentzio ereduaren aldeko eredua da krisian dagoena. Sindikatuok ez gaude langileen aldarriak eta nahiak geldiarazteko, hori ez da gure misioa. Baizik eta okerren dauden borroka antolatzeko kongresu hontan begibistan geratu denez.
Eta bitartekaritza eta mediazio eta kontentziorako eta moderazio autu horiek egiten direnean, hortikan ez da sekula atxikimendurik sortzen. Borroka sindikalak sortzen du atxikimendua, ilusioa eta militantzia. Bigarren ideia, eredu sindikalaren lehia irabazi dugu herri hontan. Gure garaipena da, eredu sindikal ezberdinak daude eta gureak irabazi du. Ez dago etorkizunik elkarrizketa sozialeko maitik kanpo esan zuen Nafarroko lehendakariak Maria Txibitek orain dela urte batzuk. Ez dago mai sozial hoietatik kanpo etorkizunik. Ekibokatzen zen. Nafarroan eta Euskal Autonomi Erkidegoan elkarrizketa sozialaren alde, moderazio lan hoien alde egin dutenak, behera egin dute. Gobernuek eta patronalek montatzen dituzten mai hoietan, banatzen den diru publiko horrek ezin du errealitate bat izkutatu. Mai hoietatik ez da ezer onik ateratzen langileentzat eta ez dago inolako emaitzik. Hori da porrotaren argazkia, guk agerian utzi duguna. Babesik ez eta emaitzik ez da ere. Gure eredu sindikala da aurrera egin duena. Gure eredu sindikala da. Konfrontazio eta kontrabotereko ereduari esker lortu ditugu prekaritatearen kontrako garaipenak. Hitzarmen gehiago eta hobeak atzo esaten izuen bezala. Borrokarako prestatzen ez duenak ez dauka ezer egiterik. Errespetua antolakuntzaren bitartez lortzen delako. Langileak batuz eta langileak indartuz. Eta greba da uzten diguten aukera bakarra. Eta asko hitz egin dugu guk hemen grebari buruz, eta jarraituko dugu hizketan grebari buruz. Baina hemen gaudela grebari buruz, eta gutaz esaten diren gezur batzuk, agerian utzi nahi ditut. Askotan patronalak barne esaten du. Gatazka helburu bat da bere hortan helarentzat. Gezurra da. Gezurra da. Patronalak edo administrazioak edukia jartzen dituenean helak sinatzen du. Eta akordio ugari azkago hori agerian uzten dutena. Helburua hitzarmen onak lortzea da, hori da helaren helburua. Baina askotan hori ez da posible gatazkari gabe, hori ere aspaldien ikasi genuen. Lehendakariak zioen orain dela gutxi beste esaldi bat, greba ezin da lehendabiziko aukera izan. Noiz izan da? Noiz izan da guretzako greba lehendabiziko aukera? Patronalek eta administrazioek badute aukera bat. Grebarik egon ez dadin. Edukia jarri. Hori da egin behar dena. Lehendakariaren arazoa da grebak egin arte ez dela langileekin gogoratzen. Hemen dago, Osakidetzako jendea, hezkuntzakoa, residentziakoa, zenbat urte ez da, zenbat bilera egin behar izan ditugu negoziazio horiek bultzatzeko eta greba horietara iritsi aurretik. Horregatik, grebari esker gainditzen dugu jartzen diguten bloke hori. Eta horregatik lortzen ditugu hitzarmenak. Eta horregatik Euskal Herria da atzo esaten genuen salbuespen sindikal bat. Beste gauza bat esate dutena, elak bere interes korporatiboak lehenesten ditu, gezurra da ere bai. Elak langileen interesak lehenesten ditu. Elak lortzen ditu hitzarmen gehien, eta afiliatu gabe dauden langileei ere bai aplikatzen zaie. Baina elak argi dauka, hitzarmen hoiek eskuratzeko sindikatua sendotu behar dela, eta horregatik hitz egiten dugu afiliazio eta hauteskundei buruz. Azkenengoa honekin bukatzen dut grebaren ingurukoa. Atzo esan nuen, Aitor Estebanek esan zuen eta azpimarratu nahi dut oso larri iruditzen zaidolako. Aitor Estebanek zioen, EAJ-ko zuzendariak, ela ez da gai akordiotara iristeko. Gezur borobila. Gezur borobila. Deskonektatuta egon behar da, herri honen errealitatetik holakorik esateko. Ela da urtero hitzarmen gehien
sinatzen dituen sindikatua. Hitzarmen onenak dira horiek eta urtero 250 hitzarmen sinatzen ditu sindikatu honek. Eta horrelako gezur eta fundamentorik gabeko adierazpenekin osatzen da elaren aurkako errelato bat. Bai, badagoelako elaren kontrako kontakizun bat, errelato bat, egunero osatzen dena halako gauzekin. Eta guk honetan ere utzi nahi dugu garbi. Zer da errelato horren atzekaldean dagoena? Esaten dena edo egiten duguna baino badago jasan ezin duten gauza bat. Eta da gure sendotasuna. 104.000 afiliatu osatzen dutela sindikatu honen sendotasuna. Hori da benetan jasan ezin dutena. Sindikatu honen babesa eta sendotasuna. Babesa eta sendotasuna. Lau ideia zuekin konpartutu nahi nituelak, 2 esan dizkizuet ja, 3. Gu oinarrizko eskubide bat defendatzera goaz. Sindikatu honek eskubide osoa dauka politika egiteko. Eta hori oinarrizko eskubidea da. Politika egiten dugu, eta egingo dugu aurreran zehar. Osakidetzan gertatzen dena, zaintza sistemarekin gertatzen dena, etxe bizitzarekin gertatzen dena, edo fiskalitatearekin gertatzen dena, politika delako, dena politika da. Eta bete-betean eragiten dute politika horiek langile klasearengan. Horregatik ez dugu onartuko herri honetako sindikatu nagusiaren politikan eragiteko zilegitasuna ezbaian jartzea. Ezbaian jartzen delako sindikatu honen eskubidea. Behin eta berriz, herri honetako patronalak eta alderdi batzuk ezbaian jartzen dute sindikatu honen oinarrizko eskubide horiek, adierazpen askatasuna eta askatasun sindikalarena. Eta ez da egia gizarte batean dagoen zilegitasun politiko bakarra autoeskunde politikoetatik jaiotzen denik. Gizarte zibila osatzen dugun eragile ezberdinek zilegitasun osoa dugu oinarrizko eskubidea dauzkagunean politikan eragiteko. Non dago idatzita herri honetako sindikatu nagusiak ez duela zilegitasunik politika egiteko. Zein konzepzio demokratikoa dute herri honetako alderdi batzuk eta patronalak halakoak esateko. Zer da gertatzen dena hemen? Patronalak eta gobernuak margen txiki bat uzten digute. Esate digute, hau da zuen joku zelaia, hemen jokatu behar duzue. Akordioa nahi baduzue, hor mugitu. Hor daukazue margenak. Eta helak esaten du ez, horiek ez dira gure margenak, zuenak dira. Eta guk margen horiek gainditzeko lan egiten dugu. Eta mezu bat helarazten digute. Ez dago aukerari funtsezko aldaketarako. Margen hoitan bukatu behar duzuelako. Eta guk negoziazio kolektiboan eta politikan funtsezko aldaketak behar ditugu. Eta soilik ados daudenen eragileen iritzia eta jarduerak onartzen dira. Eta adostasun horretik kanpo kokatzen garenean gure zilegitasuna ezbaian jartzen dute. Adostasun horietatik kanpo jokatzen dugunean. Ez dago demokrazierik eragile eta sindikatuen oinarrizko eskubideak errespetatu gabe. Horrek beste izena du eta ez da demokrazia. Eta hemen ikusi duzuen bezala, politika egiten dugu, beste gutxieneko soldataren aldeko kanpainarekin eta politika egiteragoaz ere herri honetako estatus politiko berri bat aldarrikatzera. Herri honi dagokion erabakitzeko eskubidea defendatzen jarraituko dugu. Eta lan, legedia eta gizarte segurantza hemen erabaki nahi dugu. Eta horrekin batera bermeak eskatu ditugu. Gaur Amaiak azaldu duen bezala. Guk bermeak behar ditugu. Bermeak zertarako? Adibidez, euskara gazteleran menpekotasun legala gainditzeko. Horlako bermeak behar ditugu. Eta esan dugu, ez gatoz bat alderdi politikoen eliten arteko prozedura sekreto horrekin.
eta sinatzen dutela ez dugu onartuko azaleko aldaketarik. Gizartea inplikatu gabe ezin da oso urrutik joan. Atzo, esaten genuen bezala bestelako politiko bat behar dugu instituzioetan. Ezkerretik hasita, guk ezkerra behar dugu. Eskuinari aurre egiteko, eduki eskaseko adostasunetan erori gabe, hori da guk amesten dugun ezkerra. Argi erakutsiz alternatiba eraldatzaileak daudela eta eragile sozialekin elkarlana egin daitekela. Elkarlan hori da gustatuko litzaigukena, langileen aldeko politikan erdigunean jarriko lituzkenak, ez gaur egiten direnak. Azkenengo ideia, honekin ja bukatzen dugu, gure esku dauden erronkak ongi egin behar ditugu, asmatu behar dugu itan. Eta bada hemen, azpimarratu duguna behin eta berriz, eta horrekin bukatu nahi dut, bereziko garrantzia duelako, Sabianzak ere bere agurreko hitzaldian komentatu du, militantziari buruz hitz egin behar dugu. Gu helburu nagusi batekin etorri gara 16. Kongresu honetara. Sindikatua indar berritzera etorri gara, sindikatua sendotzera. Eta herri honetako langileen mesedetara dagoen tresna sendotzera eta indar berritzera. Horregatik gure esku dagoena da batez ere ongi egin behar duguna. Eta sindikatu hau importantea, oso urrun dago oraindik bere sabaia jotzetik. Horregatik, benetako jauzi bat eman nahi badugu, lantokietan dugun botere sindikal hori eta botere politikoan erain nahi balin badugu, daukagun bide bakarra da militantziarekin jauzi hori ematea. Militantziaren pauso hori da sindikatu honen urrengo pausoa. Persona gehiago, konprometituagoak, aktiboagoak eta hobeak antolatuak. Eta badakigu nola egiten den, badakigu eta gainera da egiten dugu urtero, gure sindikatuan milaka eta milaka persona ari dira militantzian. Greba bakoitzean, negoziazio bakoitzean, manifestazio bakoitzean. Militantzia hori existitzen da. Eta egunero ikusten dugu, erronka zein da militantzia hori zaindu eta biderkatu. Militantzia hori iraunkor bilakatzeko. Asko hitz egin dugu militantziari buruz, baina ez dugu esan zer da militante bat. Zer da militante bat. Ez dut uste erabakarrean azaldu daitekenik. Baina militante bat da, militanteak behintzat bi ezaugarri nagusi ditu. Militante bada norberaren interesen eta individualismotik haratago konponbide kolektiboa bilatzen duena. Eta horrekin konpromiso bat hartzen duena. Militante izatea jarrera bat. Eta ez dago militante izateko modu bakarratzo esaten genuen bezala. Era askotako militantziak behar ditu anitzak eta inklusiboak. Hori da gure erronka. Eta hori izango da gure bidea. Egin dezakegu, egingo dugu, sindikatu militante batek ez duelako sabairik. Eta horretarako ari gara lanean, eta esan bezala horretan urrengo urtetan eman nahi dugu jauzi hori. Militante gehiago eta antolatuagoak sindikatuan. Eta orain baia bukatzeko, hau da dena, lagunok, hau da dena. Bihar batzuk arratsalde honetan zuen lantokietara bueltatuko zarete, eta behar bada zuen lantokietako afiliatu eta langile askok galdetuko dizue zertara etorri zareten sindikatu honetara. Esaiezue, langileen mesedetara dagoen erakundea sendotzera eta indartzera etorri zaretela. Hori da, 2 egunotan egin duguna. Sindikatua indarberretu. Eskerrik asko denoi, segi bizkor, gora ela, gora munduko langileria, eta gora Euskal Herria, aske eta solidarioa! Eskerrik asko Michel, zorionik beroenak denoi, eta orain kongresuak beste modu batean jarraituko du.
Burrukan zen banaute bela txau, bela txau, bela txau, txau, txau. Eta burrukan hiltzen banaute hartu zuk neure fusia. Eta burrukan hiltzen banaute hartu zuk neure fusia. Bilbo! Abertzalea ez da entzuten ni jaio nintzen. Bela txau, bela txau, bela txau, txau, txau abertzalea. Ni jaio nintzen, da abertzalea hilko. Venga danokora! Egun batean, goizetikan, bela txau, bela txau, bela txau, txau, txau. Egun batean, goizetikan, etxaien aurka joan nintzen. Venga danokora! Eta burrukan hiltzen banaute bela txau, bela txau, bela txau, txau, txau. Eta burrukan hiltzen banaute hartu zuk neure fusia. Eta burrukan hiltzen banaute hartu zuk neure fusia. Eta hurrengo kanta badakizue, alanda zei kanta utan opatera gugaztu ezedez? Eta zelan da?
ez bagara antolatzen eta ez baditugu borrokatzen gure eskubideak lortzeko, gizartea geratzen da paralizatu azkenean. Si no hubiera sindicato, las empresas básicamente harían todo lo que les dan la gana y yo creo que seríamos unos simples robots. Porque si un trabajador está callado, hay otra persona que se acostumbra a no respetar sus derechos. Ez bakarrik batengan pentsatzea, baizik eta besteen pertsonengan pentsatzea, gehien bat txartoen dagoen jendearen edo baldintza txarrenak dauzkan jendean pentsatzea, beraiekin empatia edukitzea eta ahalik eta bakoitzak alduen neurrian beraien alde borroka egitea. Ze sindikatu barik ez dagozu ezer. Afiliatu dago dena, helara, konkretuki, badakite zer gertatzen den. Aukera ematen dugu haiek informazioa edukitzeko eta babestuta egoteko. Las ventajas de estar organizado es que te da poder de lucha, te da sentirte apoyado, sentir que no estás solo. Con el sindicato vas a poder mejorar mucho tu vida y vas a poder conseguir condiciones de trabajo y mejor vida. Y el ver que un sector consigue ciertas mejoras con una lucha, pues al final el resto ve que todo se puede conseguir. Adibide ugari daude, erretzidentziak adibidez hemen Euskadin, estatuan konparatuz asko hobeto daude. Zergatik, ze borroka egin dute. Eta batzuetan borroka dela bide bakarra. Langileen baloreekin aurrera joateko. Izan ere hor goien daudenak beti prest daude zabaltzeko, eta nire iruditzen zaite aberesgarri dela eta beharrezkoa dela gaina. Ze oso da, okitzen honor zure atzetik lagunduteko edo zer gauzetarako. El juntarse y ir todos a una, no siempre, pero por lo menos merece la pena la vivencia de que cuando te juntas sí que sacas algo, o por lo menos te ayuda personalmente. Nik uste indartsu goin naula pertsona bezala. Pentsatzen dut autoestimare hobetu zaitela. Nik uste dut gaur egun gure gurasoak baino bizitza hobeago badaukagula sindikatuak egindako lanarengatik. Si tengo menos horas de trabajo, puedo vivir más con mi familia. Y en general para cambiar un poco el mundo, porque es todo en sí, ¿no? Si no hay pelea en los puestos de trabajo, tampoco hay pelea en la calle. Para poder vivir mejor y para poder tener un mundo mejor en todos los sentidos, ¿no? Azkenean borroka da erraminta bat gure helburuetara aietzeko. Hoi bai, danokora! Nik ez diat inoiz esango iregin beharra zein den entzun jendearen ahotsa zuen! Zudagar bonokan gelditu barik jotake gogorretxaiari jaio nintzen bai, budadaten erdian eta morruak izan dut urazontzat iritsiko da egiaren ordua egindakoa ordaindu beharko dute buru barruan dantzanten moduan eta morrua izan dut urazontzat ezin konpondu hainbat eta hainbat kalte egindakoa ordaindu beharko dute. Eta oin bai, zuen danon txanda heldu da, txaloka danoko atera, bai, eta bagoaz. Jotake, irabaziate,
A ber. Bueno, lehenik eta behin, eskerrik asko, Eider, Markel, Andres eta Ander, hau subido jaman diguzutena. Eta, bueno, eskerrak eman ere, hemen atzean dauden 11 pertsonei, azken finean beraiek dabiltza ordezkatzen, ela sindikatuan ditugun 100.000 afiliatu baino gehiago, ezta? Baina, bueno, Txomin, 100.000 afiliatu esan dut, ez? Zenbakiekin ez naiz hasiko, ze azken finean pertsona gara, ezta. A ber, hemen pertsona gara denok noski, denok ditugu gure ametsak, gure nahiak, gure borrokak, ez? Baina hemen ez gaude bakoitzak berearengatik bakarri borrokatzeko, ez da garazi? Nik borrokatu dut nire alturara jartzeko mikrofonoa, baina. Ez, hemen azken finean lagunentzako, familientzako, senidentzako, eta azken finean, ela sindikatuarekin antolatu nahi duen pertsona guztiontzako borrokan, gaude eta saiatuko gara, ez da? Hombre, hemen gaudenik uste borrokatzen jarraitzeko, ez? Borrokatzen jarraituko dugu, alazi? Bai ala ez! Bai ala ez! Borrokatzen jarraituko dugu? Bai ala ez! Borroka da! Venga! Bide bakarra! Agotxapurtxu bat geratzen bazaigu oraindik, niri ja gutxi. Baina, bueno, bestei utziko diegu orain, paso emango diegu 3 abesti kantatzera. Guztion laguntza beharko dugu hau ondo ateratzeko eta eskerrik asko. Bai. Lagunak, bukatu beharrean gaude 16. kongresu hau, lehen da bizi, zorionik zintzoenak aukeratu dugun batzorde eragileko kideoi. Eskerrak eman ere, elako delegatu eta militante guztioi. Denon aleginez, aurrera goaz, ilusio eta konpromisu berrituekin gure proiektua garatzeko. Eskerrak ere, egun hauetan guregana hurbildun zareten atzerriko eta bertako erakundeetako ordezkarioi. Esker bereziak, kongresu hau behar bezala burutzeko lanean jardun duten taldeei. Gure artea gurekin laguntzeko eduki ditugu Pulse, Laser, Jarkatza, Logela Multimedia eta denak koordinatzen jardun duen Sorlan Komunikazio Agentzia. Eta bereziki eskerrak bolondrez moduan lanean jardun duzuen guztioi. Eta orain, ohar txiki batzuk, mesedez, itzulgailuak itzuli, autobusak ere hor kanpoan edukiko ditugu, bazkaldu ondoren, eskualde bakoitzak daukan ordutegian, eta ondo amaitzeko, abestuz, emango diogu amaiera kongresuari, eskerrik asko eta hurrengo kongresu arte. Aupa kaixo, arratsaldeon, zer moduz? Bueno, guretzat ohorea, hemen egotea, Eta gora Nafarroa. Bueno, bukatzeko ondotxo dakizkigun 3 ereserki abestuko ditugu, eta eskertuko genizueke gurekin abesten baldi bat duzue. Bai? Nahi duzunean. Zutik emakumeak hautsi gure kateak, zutik, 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 zutik
emazte gure historiarik gabe. Mendeleenetik emazte lurri silduak gara. Zutik emakumeak hautsi gure kateak. Zutik, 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 zutik emakumeak hautsi gure kateak. Zutik, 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 esklabu zapalduak, emazte saldu biolatuak. Etxe guztietan emazte mundutik baztertuak. Zutik emakumeak hautsi gure kateak. Zutik, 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 zutik emakumeak hautsi gure kateak. Zutik, zutik, zutik. Eskerrik asko. Zutik lurrean kondenatu, zaren langile tristea. Nekez ginen elkar ganatu, indazu albiristea. Gertatuak ez du ardura, jende esklabua jaiki. Aldaketak datoz munduran, orden herriak badaki. Oro mundura ala biari izan dadin. Internazionala pertsonaren adin. Oro mundura ala biari izan dadin. Bueno, txalo bero bat eskatu behar dizuet Pedro dentzat, Nafarroatik zuzenean, aspaldeko laguna, eskerrik asko. Ta ja bukatzeko, presaka ibiliko zarete eta bazkaltzeko ordua da, azkeneko kanta. Eusko udaria gera, Euskadi askatzeko, gerturik daukagu odora, herrialde zemateko. Eusko udaria gera, Euskadi askatzeko, gerturik daukagu odora, herrialde zemateko. Iritzi bat entzun da menditon torrean, guazen gudari danok ikurriñan atzean. Iritzi bat entzun da menditon torrean, guazen gudari danok ikurriñan atzean. Eusko gudaria gera, Euskadi askatzeko.